Ahotsa.info. Pasaden abenduaren 14an, Baskontzaren legearen urte mugaren bezperan ekintza egin genuen irukidek, Nafarroako Parlamentuan kateatu ginen eta orduan esaten genuena ere ba gaur adiraztera etorri gara, ez? Baskontzaren legeak bere horretan jarraitzen duela gaur egun, bere hasieratik ba ez duela helburu izan euskararen normalizazioa eta egun gainera ba Baskontzaren legeak babesten duen hizkuntza eskubideen zonifikazioaren inguruan kokatzen dela eztabaida hori, ez? Zentzu hortan ba orduan esaten genuena ere adierazi nahi dugu gaur egun, lege aldaketa bat behar dugula, benetan euskaraz bizitze albideratuko digun lege berri bat behar dugula eta hori ba bueno, norbanako on, euskaldun on eta herritarron ba aktibaziotik etorriko dela, ez? Esan bezala, ba, bueno, ekintza hori burutu genuen abenduaren 14an, orduan foruzaingoak identifikatu gintuen, txostena igorri zion Espainiako ordezkariari, eta txosten horretan oinarrituta ba, mozalegea aplikatzea erabaki du Carmen Albak, osotara 900 euroko isuna ezarri digu, eta gaur hori azpimarratu nahi dugu, ez? Ba, euskarak isunak baino, ba, neurri eragingarriak behar dituela, benetan ofizialtasunari ateak irekitzeko garaia dela, eta neurri berean ere, ba, mozalegeari istekoaren ere, ez? Eta bueno, ba, hortaz gaur euskara bidearen gana joko dugu, arduradunekin biltzeko asmoa daukagu, egoera zein den azaldu, gure salaketa maigaineratu, eta bide batez, ba isun honekiko konponbidea eskatuko diegu, lertzen dugulako, ba, bueno, hizkuntza politikaren ardura duten heinean, ba nola baitere gu jaso dugun isun honen ardura ere badutela, ez? Eta, bueno, pues, beraiek konponbide egoki bat eman arte, ba ez garela hemendik aterako, ez?